Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo eta ongetorriak gaurko saiora. Gaurkoan Bastardixeko Asier eta Ander izango ditugu hemen platoan gurekin. Eta gero, Labeko osasunbideako arduraduna den Davidekin hitz egingo dugu. Orain, has gaitezen betiko edukiekin. Gaurko komunikabidetako azalak ikusiko ditugu. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Albiste nagusian, Juan Carlosek ustelkeriak harrapatuta eta koroa salbatzeko ihes egiten duela dio. Argazkiaren bidez, parlamentuak bere erretratua ekainean erretiratu zuela nabarmentzen du. Horretaz gain, Zangotzak espazio publikoak itxi eta gaueko aisialdia mugatzen duela jakinarazten du, 18 kasu dituen agerraldi batengatik. Gainera, 37 urteko Etxabakoizko bizilagun batek 133 egun ingresatuta egon ondoren COVID-a gainditu duela ere aipatzen du azalean. Gai aldatuz, aurtengo uztailean 2019koan baino 121 auto gehiago matrikulatu direla azpimarratzen du Notiziasek. Eta bukatzeko, harresien jaialdia gaur hasiko dela nabarmentzen du, Ziudadelan, zinearen soinua birsortuz. Diario de Navarrara pasako gara. Honen albiste nagusia ere, Juan Carlos lehenengoak Espainia utzi duela da, eta erregealdi historiko baten amaiera iluna nabarmentzen du. Bestalde, Zangotza blindatu egin dutela ere azpimarratzen du egunkari honek, COVID-19aren berragerraldia geldiarazteko. Eta amaitzeko, futbolean, Kuboren fitxaketak ihes egiten duela aipatzen du. Gararekin jarraituko dugu. Titularrak, estatuak Juan Carlosi urruntzen utzi diola nabarmentzen du. Argazkiaren bidez aldiz, hilabetean, COVID-19 kasuak 9 aldiz ugaritu direla azpimarratzen du. Egunkari honek, gainera, Gasteizko parlamentuan neurrizko konstituzio bat eman izana aipatzen du, eta John Humen heriotzari eta Ainhoa Etxeberria beraberako jokalariari ere tartea eskaintzen die gaurko azalean. Joan gaitezen orain berria ikustera. Albiste nagusiak Juan Mari Torrealdairen hiletan nabarmentzen du. Bertan, bere agur eskutitza irakurri zuten eta bakean eta harro joan zela azpimarratu. Horretaz gain, John Home, Irlandako bake itunaren sinatzailetako bat zendu dela jakinarazten du egunkari honek. Gai aldatuz, angeluko sutea ez dela jatorri naturalekoa izan ondorioztatu dutela aipatzen du berriak. Eta bestalde, Bakartxo Tejeria berriro ere Eusko Legebiltzarreko presidente izendatu dutela jasotzen du azalean. Gainera, 6 astetik behin, mundu osoko COVID-19 kasuak bikoiztu egiten direla jakinarazten du. Eta azkenik, Juan Carlos Borboikoa Espainiatik joan eta aurrerantzean atzerrian biziko dela iragartzen du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia uztailean ekainean baino 7 aldiz kutsatu gehiago erregistratu direla da, 1272 kutsaturekin. Horretaz gain, Zangotzako udalak 18 pertsonak positibo eman ondoren, hainbat espazio publiko eta zerbitzu itxi dituela jakinarazten du. Eta bukatzeko, Badostaingo errepidean bilabesa batek su hartu duela ere nabarmentzen du orrialde nagusiak. Udalerrietako albisteak ikustera pasako gara. Berriobeitirekin hasiko gara. Udalak 2020-2021 ikasturterako jantokirako beken deialdia atera du. Jantoki beka eskuratu nahi dutenek eskabidea Berriobeitiko udaletxean aurkeztu beharko dute aurrez hitzordua eskatuta telefonoz edo bide telematikoen bidez. Eskaerak aurkezteko epea abuztuaren 28 arte izanen da, astelehenetik ostiralera, 9etatik ordu bitara. Bertara joan behar izanez gero, hitzordua eskatu beharko da aldez aurretik telefono bidez. Gai aldatuz, kontzeju arteko lehenengo 3 bider 3 futbol txapelketa egingo da, Zendeako herrietako neska mutilendako 2002 eta 2014 urteen artean jaiotakoentzat. Herri bakoitzeko talde irabazleak Artikako final nagusia jokatuko du. Sari ederrak izanen dira talde irabazleentzat eta bidaia bat ere Portaventurara txapelketan kirol keinu onena izan duen jokalariarentzat.
Partidak abuztuaren 16, 23 eta 30 izango dira. Informazioa eta izen ematea Facebook, Instagram eta udal webgunean egin daitezke. Gainera, ostiral honetan abuztuaren 7an In-Concert haur ikuskizuna eskainiko dute Berriogoitiko pilotalekuan, arratsaldeko 6:30. Berriogaitirekin bukatzeko, udalak gazteria zerbitzuarekin eta Nafarroako Gazteriaren Institutuarekin batera, gazteentzako abentura anitzeko irteera antolatu du abuztuaren 22an Urbasara joateko. 12 eta 30 urte bitarteko gaztei zuzendurik txangoan, ferrata eta espeleologia jarduerak eginen dira. Irteeraren prezioa 7,5 euro da eta izen emateak abuztuaren 7 arte izanen dira telefonoz. Berriozarrera pasako gara. Kultura kalean programaren barne, ostegunean, zirko ikuskizuna egongo da Eguzki plazan arratsaldeko 8etan. Hurrengo asteazkenean bestalde aurrentzako ikuskizuna eskainiko dute Nafarroako Emaileen plazan arratsaldeko 8etan. Eta bukatzeko 12 urtetik gorako gazteentzat Ezkabatik gaueko ibilaldia egingo da abuztuaren 11an, Perseidak ikusteko asmoz. Jarduera honetan izen emateko euro bat ordaindu beharko da eta inskripzioa online egin beharra dago. Burlatan, bestalde, urtero bezala, egun bat emanen dute herriko kultura aniztasuna aldarrikatzeko eta ospatzeko. Oraingo honetan, pairatzen dugun pandemiak eskatzen dizkigun segurtasun neurriak aplikatuz eginen da. Sortu duten kultura aniztasunari buruzko abestiaren inguruan eginen dira ekitaldiak, Lemon Italt musika taldearen laguntzarekin eta hainbat burlatarren parte hartzearekin. Goizean kantu honen bideoklipa grabatuko da, eta horretarako abuztuan zehar koreografia bat prestatuko dute. Bideoklipa YouTubeen eta sare sozialetan zabalduko da, abestia aurkeztu eta gero. Aurkezpena arratsaldean burutuko da Lemon Ital taldearen kontzertuan, abestiaren prestaketan parte hartu duten pertsonekin. Egun honetan, herritarrak parte hartzera animatzen dituzte, herriak auzokideen arteko elkarbizitzaren aldeko apustua egiten jarraitzen duela erakusteko, euren jatorria edozein izan da ere. Burlatako kultura aniztasunaren eguna abuztuaren 29an izango da. 11etan, udal parkean gehiago izanen gara bideokliparen grabazio parte hartzailea egingo da, kultura aniztasunaren abestia. Nahi duenak parte har dezake, baina abuztuko ostiraletan Ezkabazabal enparantzan eginen diren koreografioako entseguetara joatea gomendatzen da. Gomendagarria da grabazioan bakoitzak bere jatorriaren eta kulturaren bereizgarriren bat eramatea. Soinekoak, kapela, kamiseta. Entsaioak abuztuaren 7an hasiko dira, 8etatik 9:30. Maskararekin eta arropa erosoarekin joan behar da, eta pertsona bakoitza gainerakoengandik nahitaez urrun kokatu. Kultura aniztasunaren egunean gainera, arratsaldeko 8etan, udal parkean gehiago izanen gara kultura aniztasunaren abestia aurkeztuko da. Lemon Ital musika taldea eta burlatako gonbidatuak ariko dira. Aulkiak paratuko dira segurtasun distantzia egokitan. Aldez aurretik joatea gomendatzen da lekua hartzeko. Horretaz gain burlatan, bailoterapia ikastaroa egingo da abuztu eta iraileko astelen eta asteazkenetan. Aste honetan hasita 8etatik 9:30 Ezkabazabal plazan. Bailoterapia dantza egiten den bitartean trebatzean datza. Gorputzaren eta musikaren arteko nahasketa bat da genero berezirik gabe erritmo latinoak, merengeak, saltsa, samba eta hip-hopa eta reggaetoia erabiltzen dira. Dantzarekin kombinatutako ariketen disiplina horri esker, gorputza erlaxatu eta musikaren erritmoan partekatu, gozatu, estresa askatu, erlaxatu eta kirola egin daiteke. Gainera, oraingo honetan jatorri ezberdineko burlatarrek elkartzeko gune bat partekatuko dute. Maskararekin eta arropa erosoarekin joan behar da eta pertsona bakoitza gainerakoengandik nahitaez urrun kokatu. Orkoienera pasako gara. Bertan, hurrengo ikasturtean eskolako jantokirako udal laguntzak eskatzeko deialdia zabalik da abuztuaren 31 arte. Baita hiri kanpamenduetarako diru laguntzak eskatzeko epea, hau irailaren 15 arte. Gai aldatuz, ostegunean euskarazko bertso antzerkia egongo da gizarte etxeko kanpoko pistan arratsaldeko 7etan. Urpekariak ikuskizuna doakoa izango da, baina edukiera mugatuarekin, eta gonbidapenak gizarte etxeko kirol eta kultura zerbitzuaren bulegoetan edo telefonoz eska daitezke. Proiektu honen xedea, modu sotil eta umoretsuan ikuslerik txikienak beren gorputzei begira jarri eta aniztasunaz, sexualitateaz,
genero rolez eta bar hausnar dezaten zirikatzea da. Eta Orkoienekin bukatzeko, hilabete bukaerarako patinaren eguna antolatu dute, eta izen ematea jada zabalik da. Abuztuaren 30ean igandean 10:00 ordu batetara izanen da, eta patinaren kirolaz gozatzeko familia jardunaldia izango da. Lasterketa herrikoiekin eta adin guztietarako programatutako jarduera eta jolas osagarriekin. Izen emateko 2 euro ordaindu beharko dira. Iruñarekin bukatuko dugu. Gaur hasiko da udako zinema gauak programa hirian. Abuztuan 20 film proiektatzea aurreikusi da, horietako 5 euskaraz gaztelaniazko azpitituluekin. 10 eta sarrera doan izanen dute. Gaur egungo egoerak eta osasun segurtasuneko betebeharrei loturiko neurriek urtez urte ibilbide luzea egin duen eta iruindarrek urtero erruz jarraitzen duten programan aldaketak egin behar izatea ekarri dute. Aurtengo edizioan udalak 5 eszenatoki aukeratu ditu pelikulak proiektatzeko. Saioak gune irekietan izanen dira, baina leku kopurua kontrolatu eta tokiak segurtasun tartea mantenduta egokitzeko, espazio horiek zenbait eraikinen barnealdean daude. Irizpide horri berari jarraitzeko, sarbidean bertaratzen direnen harremanetarako datuak hartuko dira. Aurreikusitakoarekin bat, eszenatoki bakoitzean 100 eta 150 eserleku artean izanen dira. Asteko egun bakoitzean saioa espazio eta auzo ezberdin batean izanen da. López Frontoia Iturraman astelenetan, Salestarrak Txantrean astearteetan, Ezpeletaren Jauregiko patioa Aldezarrean asteazkenetan, Jose Vila ikastetxe publiko ohia Milagrosan ostegunetan, eta hasieran prestatutako programazioaren arabera El Lago de Mendillorri IP Mendillorrin ostiraletan. Gaur egun Mendillorriko programazioa kolokan dago, auzorako prebentzio neurrien foru agindua indarrean dagoen bitartean. Saioek iraun bitartean leku guztietan derrigorrezkoa izanen da maskara janztea, proiekzio guneetan hidrogel banagailuak izanen dira eta udalak nahikoa langile jarriko ditu izan daitezkeen beharrei erantzuteko. Ohikoa den bezala, hilabete osoan udalaren film eskaintza ikusle ororendako eta oso genero ezberdinetako lanak ekartzen ditu. Familiendako zinemak indar handia du, batez ere animaziozko filmekin, baina horietaz gain zinema gauak arrakasta handia izan duten helduendako lanak ere ekarriko ditu. Joan gaitezen orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur orduak pasa ahala argituz joango da. Goizean hodeiak ugariak izango dira eta zaparrada txiki batzuk botako ditu edota zirimiria egingo du, batez ere Kantauri isurialdeko ekialdean. Eguerdi aldera atertzera egingo du eta hodeiak gutxituz joango dira. Arratsaldean beraz giroa eguzkitsua izango da, baina hala eta guztiz ere temperatura maksimoetan ez da aldaketa handirik espero. Arratsaldean haizea ipar ekialdetik finkatu eta indartu egingo da. Bihar, asteazkenean, eguraldiak udako itxura berreskuratuko du. Eguzkia izango da jaun eta jabe, egunaren hasieran lanbroa eta lainoa sortuko diren arren. Goizean, hego-haizea ibiliko da eta temperatura maksimoek gora egingo dute, barnealdean nabarmen. Arratsaldean, brisa ibiliko da eta kostaldean beroenak ez dira inbeste igoko. Zerua hodei gutxirekin egongo denez, temperatura minimoak jaitsi eta hegoaldeko zenbait lekutan baxuak izango dira. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ikusitzagun gaurko eguneko efemerideak. 1526ko abuztuaren 4ean, Juan Sebastián Elcano esploratzaile euskalduna hil zen. Gainera, gaurko egunez ere, baina 1901 urtean, Louis Armstrong trompeta jole estatubatuarra jaio zen.
61 urte beranduago, 1962an, Marilyn Monroe hil zen. Eta bukatzeko, gaurko egunez, 1975an, Arkaitz Kano euskal idazlea jaio zen. Orain hemen gurekin ditugu Ander eta Sier, Bastardik taldeko kideak. Kaixo. Apa, kaixo. Zer moduz zaudete? Oso ondo. Bentsat ez gaitu oraindik COVID-ak harrapatu, hortaz ongi. Baina nolabait eragingo zizuen, ez? Ze musika talde bati. Bai. Talde guztiei bezala asko eragin digu, ez? Baina, gainera, pasaren astean gainera esan zegoen taldekide bat harrapatu zuela, osea, egon gara batzuk konfinatuta. Orduan denetarik pasa duzue. Bai, gainera, sorionez, justo bera gaitxotu aurretik, ez genuen egin ensaioak batzuk oportan zeudelako, eta sorionez genuen egin behar guztioko arrentena hori. Baina bestela egon goinateke talde guztia sartuta gure etxean. Eta orain, udari begira baduzue kontzerturen bat? Berez, genituen beste, baina beste taldei bezala, bertan bera gratu izan dira. Berez, atxeratu dira, hurrengo urterako, hau konpontzen baldin bada. Oraindik daukagu bat ez dela oraindik kendu, baina dena dirudi ez dugula egingo. Eta ze iritzi duzue honen inguruan? Ez duzue uste agian segurtasuna mantenduz kontzertuak egin daitezkela? Bueno, egia da orain ari direla kontzertu asko ematen, ez? Asko. Igual beste musika estiloak badira errazago egiteko mantentzeko segurtasun horiek, ez? Bai, distantziak eta neurriak. Bai, hori da, baina igual egia da gure kasuan musika estiloarengatik, esperientziagatik, ez? Gure kontzertuetan badela giro bat, jaia eta festa izateko, pixka desmadre kontrolatu bat, baina bai, igual ez da musikarik egokiena distantzia mantentzeko, ez? Orduan ulertzen duzue uda honetan ez deitzea, zuek kontatzea. Hori argi daukagu, eta zerrek esan duen bezala, naiz eta ere aukera eman kontzerturen bat emateko, baina jendea aulkitan eserita egoteko, guretzat hori da gure espiritua bizka bat hiltzea, ez? Guk azken finean balbatzen duguna da beti jendea animatuta egotea, saltoka, hori da bizka bat egiten duguna. Bai, ongi pasatzea, ez? Eta ikusten baldin badituzu aulkietan eserita, azkenean zu eszenatokitik ere, igual gelditzen zara bizka bat horrez. Ez da ikustora. Bai, hori da. Eta orduan, entsaiatzen jarraitzen duzuen, naiz eta kontzerturik ez izan? Bai, Bai, noski. Galetu, bera, etxaitzen du, ez da azkakatzen. Bai, hori mantendu dugu, zen azkenean uzten baldin badugu, azkenean joango litzateke pikutara taldea, ez? Baina bai, hori saiatu behar gara, aurpegi ona jarri, denboraldiari, eta aprobetxatu alden moduan. Gure kasuan, abestia berriak sortzen, eta azken finean denbora gehiago daukazu, eta aprobetxatu behar da. Aprobetxatzen ari zarete kantu berriak sortzeko. Berez daukagu EP bat, sinatu genuenez Bagabiga produkzioekin, sinatu genuen tratzea diska bat, urrengo urtean. Eta printzipioz, otxailerako atera behar dugu, hortaz gaude buru belarri abestiak egiten, orain ezin dugunez kontzertuak eman, denbora guztia inbertitzen dugu abesti berriak egiteko. Orduan, igual onuragarria eta dena izan daiteke gehiago lantzeko. Alde batetik bai, nik uste dut eman dugula pizka bat, buelta tortillari. Eta hortaz igual, egoera desegoki batengatik atera dugu bere abantaila. Bai. Eta egin dezakezuen nolabaiteko aurrerapen bat nolakoa izango den diska berri hori? Bai, atera genuen kuarentena hartan, atera genuen abesti bat, Indomine Domini, eta bai, justu izan zen diskako aurrerapen bat, bai. Eta izango ditu desberdintasunak lehenengo diskarekin konparatuz? Desberdintasunak, aurreko diska bere barnean ere oso desberdinak izan zitezken abesti batzuk bestengatik. Nire ustez, bai, izango da desberdina, ez da errepikatzen aurreko diskan dagoena, noski estilua bai, azken finean daukagu ibolina, flauta, akordeoia, banjoa eta rock, azken finean ere
pizka bat mugatuta gaude, marko horretan. Baina egiten ari garen abestiak, letraren aldetik, nik uste dut gaudela orain gehiago lan egiten horietan, eta musikaren aldetik, bueno, estilo dantzagarri horretan, dantzatzeko estilo horretan, bai zaitzen ari garela, pizka bat nahazten igual estilo ezberdinak, edo egiten dugu abesti bat pizka bat punkiagoa, edo... Bai. Baina, erritmo, edo soinu irlandarrekin, nola bai? Bai, hori mantendu dugu, baina izan ere, nire ustez ikusten da evoluzio bat. Lehenengo izan zen lehenengo diska, gure lehenengo lana, ezagutu behar ginen gure artean nola lan egiten dugu elkar, eta orain jartu diogu pixka gakoa, eta uste dut hobeago joan dela eta errazago izan dela baita ere. Nik uste dut lehenengo diskan, zela gehiago igual inspiratzen ginen gehiago musika irlandarrean, eta handik egiten ditugun gure kantak. Orain honetan ikustu dut ja dela gure estiloa, gutxi gora bera, aurkitugu pizka non gauden erosoa guk, eta ja ez da hain irlandarra, baina, nik uste dut hori dauk. Nabaritzen dela garela gu jotzen dugu hori. Orduan ez dago zuen antzeko beste talderik, zuen musika antzekoa jotzen duen beste talderik? Antzekoa bai, baina dauzkagu desberdintasunak nik uste dut hori, gure antzeko musika egiten duten guztiekin. Nik uste dut gure estiloan igual garela pizka bat, ez gara punkiak, baina un poco más provokatzailenak edo pizka bat igual más makarrillas direnenak. Bai, ez? Bai, abez. Eta orain, nola egiten duzue kantu bat sortzeko prozesua, hori nola egiten da? Hori ez da asko aldatu. Normalean, Anderrek ekartzen du ideia orokor bat, eta gero guztion artean ematen diogu forma, gure ideiak botatzen diogu, esaten diogu ze gustatu zaigun, zer ez, eta azkenean guztion artean, egiten du botazioen bidez edo kontsentsu baten bidez. Ideia orokorra, melodia zala letra? Normalean izaten da gehiago melodia eta basea. Esaten du, bera bakiela jotzen gitarra, bere etxean egiten ditu bere bozeto batzuk, bozeto moduko bat jotzen du gitarrarekin, abesten du, normalean izaten dira melodiak, letra gabe. Bai, normalan bai. Eta gero igual guztien artean gelditzen gara taberna batean edo, eta egiten ditugu letrak, hola, edo batzutan ekarretzen ditu berak guztiak eginek. Igual diska honetan, igual gehiago, momentuz, egiten ari naiz, igual letren kontuan, sartzen ari ditut ordu gehiago. Nik uste dut lehenengo diskan, nire bertxara, baina ginenez beratzi pertsona egiten letra bat, askotan zen pizka bat igual, inkonexioak zeuden letraren barnean. Edo zen del todo koherente, edo nabaritzen zen como, zen puzle bat zela. Bai, Frankenstein moduko bat, Bai, eta hortaz nik eskatu nien taldekidei pazientzia bali mazuten nik kostatzen zaizkadako asko egitea letrak, nik ez naiz nigun poeta. Nik behar dut hilabete bat egiteko una letra korriente. Eta hortaz, eskatu nien hori, pazientzia bali mazuten, zehatuko nintzela nik egitenen letrak, pizkat igual personalagoak edo niri gertuagoa harrapatzen dautenak, eta hori, eta momentuz egin ditugun segei kanteetan, kenduta bat, hori bai egin duela dena biobolinistak, Joanesek, hori, letrak pizkanak egin izan ditut nik. Eta egia da hori, oso dago guai, en plan, nik eramaten duanean bozeto bat, azken finan ezkeda bozeto bat. Nik jotzen duana hasieran eta mairan entzuten dena notinak ero, beraiek egiten duten arreglo guztiak eta egiten dituzten, vamos, pues, ez que no tiene que ver, irudite bi abesti ezberdin, hori da, gauza ez, nire daten dut el bozeto, da como marrazki batean izango litzateke, pues con lápiz un poco jartze hori eta gero hori ematen dut kolore guztia. Igual gehitu beharko genuke diskara antes y después, Egin daiteke, horrelako edición deluxe, ¿sabes? Con los extras. Eta gaien aldetik, ze gaiak lantzen dituzue letretan? Hori igual bai aldatu dugula pixka, ez? Lehenengo diskotik bigarrenera igual egon da evoluzio gehiago, ez? Nik uste dut beti izan dugun kontua letrekin, da ere nahi ditugula egin drogekabe gai berriak. Hau da, entzuten bari gozu musika eta ere gehiago, musika bizkat alternatiboa, beti da lo mismo, beti da erregaren kontra, beti da sistemaren kontra, kapitalismoaren kontra, beti da hori, esan dut, eta izan zaitu ongi, dirudi hemen ja, bihurtu nahiz un txiko ja de derechas. Baina egia da, joder, nik uste dut daudela kontu asko hitz egiteko eta askotan zentratzen gara beti berdinetan, ez?
Eta are gehiago, kritika berdina egin daiteke, baina igual beste ikuspuntu edo ikuspegi batengatik. Eta ordiz hori, saiatzen gara pixka bat, begiratzen beste bideo batzuk ez, igual bai, egiteko kritika sozialaren bat. Baina, bueno, diska honetan berez, gainera, egin ditugu pare bat abesti, igual ez direnak ja hain tipiko kritiko ez, dira pixka bat, igual historia pertsonal batekin erlazionatuta. Eta gero hizkuntzak ere egiten dituzu, bai euskaraz eta bai gaztelaniaz. Bai, gainera, Gabigarekin, bazen akordio moduko bat, edo, interesatzen zitzaigun euskaraz egitea, zen, Euskaditik eta hola mugitzeko errazago delako, noski. Eta, beti izan dugu hori igual pixkat, igual gazteleraz abesti gehiago egiten ditugu, igual errazago egiten zaigulako, gainera taldekide guztiak ez dakite euskaraz, eta beraiek aportatzeko, eta hola. Baina, bai, saiatzen gara bietatik egitera, eta... Berez, esan ziguten, Gabigakoek gure singela aurten izan behar dela euskeraz. Bai, hori da. Hortaz hori, esan venga, guazen egitera zerbait erdiona euskeraz. Eta nola jakiten duzu zein den benetan, zer den benetan ona edo zer ez? Hori nola jakiten da? Nik esango nuke dela más komerzialarengatik. A ber, Bai, jakin behar da, desberdintzen ze gustatzen zaizun zuri, eta ze gustatu behar zaio publikoari. Ja, atera aurretik, izan behar duzu kapazitate hori jakiteko, igual abesti honek izango dut tiroi gehiago, pegadizoagoa, ez, edo... Baina nolabait ere gustatu beharko zaizu, ez? Bai, hori bai, bestela... Gauza da, orain txertan dauzkau zei abesti, ez? Niri abesti bat, zei horietatik, gustatzen zait pila bat, baina nik uste dut nahi zela bakarra, abesti hori dela lakaina niretzat. Baina nik ulertzen dut beste entzat ez dela hain nona. Osa, guzti gutxura gustatzen zaigu jotzen duguna, horregatik egiten dugu. Baina, adibidez, aurreko gunean egon ginen beste abesti batekin, orain guzti dela divertigarriagoa, esan dezakegu, da oso desenfadada, baina adibidez, taldeko bati ez zaio bat ere gustatzen. Osa, delako serioagoa tipoa, eta zen du, hau da, una txorra, no seke, eta nik ulertzen dut. Hortaz, azken finan, zer da guretzat igual hori izan daiteken ari single? Pizka bat, ikusten da gaina taldekin artean, gustatzen zaiguna guztioi. Abesti hori, single ez, egin duguna, guztioi gustatzen zaigu. Guztioi gustatzen zaigu, oso abesti ona dela, hori, dauka ritmoa, pegadiza, eta hortaz, esan dugu, gutxi gora era, bedatzi pertsonako talde batean, guztioi gustatzen zaigu, guztia aprobatu zeko pizka bat gizarteari, no? Baina ja hasieratik zuk ekarri zenuen abesti hori, ja gorde zenun, normalean igotzen ditu bere ideiak karpetetan, ez? Besti hau, eta esan zuen, hau bukatu arte ez dut igoko, oraindik. Nukan konfiantza. Zegoen oso konfiatuta, bai. Eta gero galdetzen dituzue, agian iritziak, oraindik kaleratu baino lehen kantua erakusten diozuen norbaiti? Familiakoei igual, lagunen bati, baina gutxi. Jake bederatzi pertsona garen, ez? Jaukagu iritziak asko, osea. Eta hainbeste pertsona izan da, orain entxaiatzeko orduan zaitasunak dituzue? Hortzen bai, egin bat por el COVID, osea... Bai, baina... Normalean egiten duguna da, osea, molatzen gara eta daukagu nahiko responsabilitatea handian ikusten dut taldean, osea... Zehatzen gara, hori, daukagu denbora bat astean taldeari dikatzeko eta... Guztiontzat da lehentasun bat taldea. Baina egia da, orain uda honetan, oporraldiekin hori beti gertatzen da. Baina ezke oporralditeaz gain, hori adibidez, gure gitarrista bitan egonda konfinatuta izan gabe COVID-a, baina hori zegoen positibo zuzen batekin. Eta hortaz, geratu izan da bitan hori etxean. Biko aztako, ez dut bai, bipe aldi. Eta orduan ja hilabete bat ez da egon, zensaiatzen. Orain Ibolina hartu zuela positibo, ere egonda. Etorri behartzen ona gaur, eta esan zeun, igandean egiten diaten froga eta astelenen ez da egite egongo naizen, Azkenean marroia gurentzat. Baina ala ere moldatzen zarete, ez, alden moduan? Bai, lortu dugu. Gaina, kuarentenan egin genuen hori. Gure entsaio egunetan eta orduetan mantendu genuen bideo dei bat egitea. Baina jotzen zenuten bideo dei bideo? Baina, bat ziren beste gauzak egiteko. Igual hori egiten genuena zen, igual nik esaten dudan bozeto hau ez, igotzen nina hauei, eta orduan hauek bere jenetzen egiten zuten bakoitzak bere linea, eta gero
grabatzen zuten mugikorrarekin edo mikrofono batekin, eta pasatzen zioten gure taldeko gitarristari eta berak bere ordenagailuan elkartzen zuen dena. Eta orduan genuen una especie de maketa abestiarena. Zantzuko genukeen antxe batean, poco más kutre, baina, bueno. Bai. Eta gero ere egin duzu gauza berezi batez, Nafarroako talde desberdinen artean, elkarrekin nolabait harremanetan jarri eta bertsioak egin, ez? Edo nola izan da hori? Bai, hori izan zen, Baizera taldeak bota zuen ideia bat, bildu zituen Iruñarriko talde asko, eta esan zuten, jake... Itxan gauden, ez? Mateko pixka tola, sugado, ez berpizteko hori, bota zuten ideia hori, eta oso ondo iruditu zitzaigun, promozio eta azkenean, hori, gaude guztiak sektore berdinean, ezagutu behar gara, ez? Ondo eraman behar gara, eta hori, gu parte hartu genuen, algenun modun, eta... Ez zen izan gure bertsoriko berena, sentitzen dugu Arekan taldeangatik, baina, bueno, bai... Zer gertatu zen edo zen? Azken finean, grabatu genuen etxetatik, nire hautsa grabatu nuen ere... Gaizki, unos gallos politak. Baina, klaro, genuen materiala grabatzeko, gau berena etxean. Eta, bueno... Eta gainera, hori, atera behar genituen abestia, baina presio horrekin, eta azkenean ezin genuen denbora guztia horretan plasmatu dut. Eta balio izan zizuen agian beste taldeak ezagutzeko, ala lehenagotik ezagutzen zen dituzten? Ezagutu genuen taleren bat zainko interesgarria. Bai, sorpresaren bat eraman genuen. Bai. Gure iniziatiba horrek ez, ere balio izan zuen zuen artean gehiago harremantzeko? Bai, bertxuk bertxonatzu ziguten guri. No, ez da nintzen. Zaitatzen izena. Azken intzuten oso ongi, zuten bertsio bat, alatu zuten pila bat abestia, baina eman zuten beste ikuspuntu bat ez, musikalki, eta izan zen la leche, gustatu zitzen pila bat. Orduan berez badago ez, talentua eta... Bai, eta imaginazioa. Igual pena bat izan zen, jarri zuten EP bat talde guztiak egiteko, eta normala den moduan, talde guztiei ez zien denborarik eman, eta orduan igual atera genuen ezagitzen bat talde abestia, gero egon zen paroi bat, gero biantzen indarra galduz, pixkat, eta baina, bueno. Baina konfinamenduan ez, horrela ere izan da, guztia pixkat oso... Gura beratxua, bai. Hori da. Eta orain orduan esan duzu udan momentuz ez duzuela kontzerturik, ez? Baina ez dakizuela ongi. Zentralekoan nik uste dut bertan bera geratuko dela, eta nik uste dut dela gaina logikoena. Eta noiz uste duzu agian berreskuratuko dela handian? Hemen ja, hau da espekulatzea txertuari buruz, ez? Momentuz dirudi, orain, irakurtzen naizen berrietan, hori Oxfordeko unibertsitateiko batzuk, hori daudela ja txertuarekin, duri dela funtzionatzen duela, orain daude egiten muestro bat populaketan handi batean, eta printzipioz dena ongi baldin badoa, dira oso itxaropentsuak, plan, urriarako izango genukela hemen. Gertatu dena ikusita, orain arte, igual ere ez gara gehiago fidatzen, ez? Baina, behintzat, baldin badoaz aurrera, edo aurrerapausoak mantenari baldin badira, ea behintzat 2021 baterako egoera baretzen den. Eta, behinbat, guretzat da hobby bat hau. Ez gara bizitzen musikatik, baina orkestak eta artista profesionalak izan duten berakada, izan da pasada bat. Orduan zer uste duzu gertatuko dela pixkat musikaren munduarekin eta kulturarekin? Ni espero dut remontatzea. Ni banago musika ikasten, ni banago indar guzti egin musikan eta kulturan, eta espero dut datorren urtea berreskuratzea, baina ez dakit ze pentsatu ja. Baina aldatuko da agian nolabait kontsumitzeko modua edo igual bai. Adibidez hemen hasier sortu bere lehenengo YouTube kanala. Bai, nire agonez pizkat hor... Bai, jakin behar da hori, genuen modun, moldatu behar gara, ez? Ikusi behar duzut egoera dagoen eta aldatu, eta ni adibidez ikusi nuen, ni grabatu naiteken ere lokalean lagun batekin grabatzen, eta hori, igo ditzaket bideo batzuk, eta hori, justo pasaden larun batean igo nuen lehenengo bideoa, eta oso ondo joan da, posik nago. Eta, azkenean,
hori, talde bezala ere ikusi behar dugu hori, ze egin dezakegu, ez? Buruari bueltak eman, eta... Horren ari zarete aztertzen beste alternatiba edo moduren bat, formatuak agian. Momentuz, gaudenez buru belarri dizkarekin, nik uste dukatzen dugunan dizka ja, esango du, bale, orain zer egin dugu. Momentuz lanpetuta zaudete? Bai da. Hori, printzipioz, haua pasat barko litzateke, oroitzen naiz, ni irakasle naiz, eta oroitzen naiz hasi zena guztia, galetzen ziaten ikasleek, ez? Eta hau oso larria da, eta esaten nien, una cagada terrible esaten nien. Ni irakurtzen dituen, ni eskotan irakurtzen ditut artikulu zientifikoak, eta noski, zientzialariek orain arte, ez dakite oso garbi nola funtsatzen duen, zer egin dituen, baina momentu horretan esaten zena zen, artikulu zientifikotan, virus honek, dituen eraginak dira gripe baten atzekoak, egia da dela kutsakorragoa, asko kutsakorragoa, baina, printzipioz, ez dauka eragin handiegirik, populazio gazte batean, hori da nik esaten niena. Eta handik biegunetara guztiok etxeetan sartuta, eta me cago en diez, epidemia mundial, me cago en diez, me koronau. Horregatik ez dute zer nahi, zer gertatuko entorkizunean, porque ja sartutan kabein. Baina, ni txaropentsuanak, nik uste dut pasako dela, pasatzen den guztia bezala, edo moldatuko gara honekin bizitzera, eta hortaz, igual... Ez dakit, jarri beharko dugu gure kontzertuetan gel batzuk, sartu aurretik. Bai, guztiak burbuja baten barruan, eta hola. Egongo da nola gain modua. Eta bitartean entzun dezakegu etxetik, ez? Hori da. Bai. Ez dakit bukatzeko horrela, zerbait faltatu izan zaigun esateko eta gehitu nahi duzuen. Ez dakit, momentuan nize buratzen, galetzen mena duzu, erantzungo duzugu, baina... Ez da, orduan berterik gabe ezagutzen ez daituzten jendeak. Entzun dezala ez, aukera bat eman dezala. Hori da, eta azten balin badira kontzertuak noiz etor daitezela kontzertutara guk irabazten dugula zuzenean. Bai. Mila esker orduan bikote, etortzean gatik, eta gongo gara beste batean. Bale, Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernu. Kaixo egunon, David, zer moduz? Egunon bete zuei ere. Ongi, hemen lanean, errapatu nauzue. Zu labeko kidea zara, ezta? Eta osasunaren inguruan edo aditzen zara, alor horretan, ez, lanean? Bai, ni osasun bideko delegatua naiz, eta laben arduraduna Nafarroa mailan osasun bitzari begira, bai. Eta duela gutxi komunikatu bat atera zenuten, ohar bat, ez? Nolabait kritikatuz COVID-19arekin hartu diren erabakiak. Bai, komunikatu honen bidez, nolabait bazen hilabete hauetan izandako egoerari buelta batzuk eman da gero, borutazio batzuen ondorioa izan zen. Eta azaltu diren gauza asko, ikusi behar dira, azken 4 hilabetan izandako gatazka eta pasadizoen burutazioen ondorio bat, ez? Horrela ikusi behar da, ez da gaur bertan, edatzo bertan gertatuako baten analizia, baizik, azken hilabetetan izandako horaren analisi baten ondorioa. Orduan, uste duzue egoera ez dela behar bezala kudeatu? Gure ustetan, nolabait garapen bat izan da, evoluzio bat izan da, azken hasieratik, naste bat izan zen, ez? Horregatik egiten dugu adibidez lan osasunari begira edo prebentzioari begira, zenolako gorabeherak izan ziren, hasiera batean hemen adibidez gure eremuetan maskarilla soilik zenbait toki edo gune berezietan erabiltzen ziren, eta bitartean ikusten genuen jende tendako langileek maskarilla zera batera eta gero ez.
Eta azkenean bukatu gara, nolabait, bukatu dugu ikusi dugu nola orain beharrezkoa dela eramatea kalean bertan, eta nolabait erabilpen masibo bat egiten dela, ez? Eta orduan noren ardura dira gauza hau? Bueno, ez dakit, nahiko gora berak handiak izan dira, eta horrek gure adibidez, maraskarien edo EPI, tipos de protección individual, esaten direna, hemen gure arloean, nahiko gatazkatsua izan da beraren erabilpena, ez? Eta hori noren ardura izan da guzti hau? Bueno, hasiera batean, guk oso garbi geneukan, nolabait gabeziak, izan zen, gabeziaren ondorio bat izan zen. Hasiera batean ez geneukan, ez maskariarik, ez batarik edo mandarrarik, eta hori izan beharrian, profesionalei izatzaien zela berrezkoa, ongi dabidea zela. Eta gehu esaten genuen, zuek onartu behar duzuen gabeziak nolabait markatzen duela babespen rekursoen erabilpena, ez? Eta, denboraren poderioz argi ikusi da, ez horrela izan dela. Eta nire ustetan igual, erabilpen esageratu bat egiten dela, ez? Baina, ez dut kritikatzen, taldegoa kontzientziatu behar da, eta uste dut, erabilpen masiboa ez dela, nahiko neurri egokia dela, pitxin bat igual esageratua. Eta hartutako, edo ez hartutako erabaki horiek, ez kasu honetan ze ondorio izan dituzte? Barkatu errepikatu, galdera, mesedez? Bai, ez hartutako erabaki horiek edo gaizki hartutako erabaki horiek ze ondorio izan dituzte? Bai, ondorioak izan da, batez ere gure arloan profesionalen kutsadura, ez? Azkenian, orain dela gutxi prosan zera estudio eginda, eta atera dira 824 langile edo profesional kutsatuta, ez? Horietatik, 240 gutxi gora bera, 200 baino gehiago, ez dira detektatu orain arte. Osea, 200 lagun egon dira lanean, krisialdi garaieran, jakin gabe kutsatuta zirela. Orduan ikusten, beraiek ematen dituztela zendoriak izkitugu. Eta, finean, gure salaketan dira da, profesional eta langileen kutsatuta ibili direla, gaizki erabiltzirelako babes errekursoak, eta gainera batzuek detektatu gabe, horrek dakarren ondorioekin. Orduan, nolabait ez, mundu guztiak txalotzen zuen egiten zenuten lana, baina gero ez ziren beharrezkoak ziren neurriak hartzen. Bai, horregatik esaten dugu gure komunikatuak edo artikulak txaloetatik zaplaztetakoetara titulatzen ditugu, horregatik. Txaloiek, guretzat nahiko txalo gutxak zirela, eta bitartean gure lankideek lan egin zuten modu arriskutsu batean. Eta, zorionez Nafarroan ez dugu indakorik izan, baina, estatu mailan eta mundu mailan, pentsa, ze nolako datuak ematen dituzte, profesional hilakoe gaiarekin, ez. Eta momentu honetan orain zein da egoera? Orain bertan egoera arraroa da. Deseskalada batean gaude alde batetik, baina orain broteak hasi dira berriro, hemen hospital mailan tensioa dago, planta oso bat ja beterik dago, guztian badaude ja bizpairu lau lagun uste dut.
nahiko tentsioa, giroa tentsionatua dago, alde batetik uste dugu, egindako utxuneen edo hankazatzen ondorio, zerbait zuzendu dela, baina, guk nahiko alerta gauden alde hortatik, pixkat zaintzen, nola ematen diren hemen barne mailan, osasungideko barne mailan, zenolako neurriagatzen dire. Eta gero, beste aldetik, sindikal ikuspuntu batetik edo benetan lan baldintzen aldetik, nahiko naste borratu ditugu, ze kontratazio izan dira, alde hortatik ezin dugu kritikari egin kopuru aldetik, kontratazio behar zela egin da, eta ditxalotu behar dela, baina langile kopuru kopuru hori gaizki kudeatu izan dela. Gure ustetan gure erasoa orain nola kudeatu, nola antolatu dauzkagun langile beranrenak edo soberan pizkat plus hori, ez? Gainezko dauden lankideak. Gure ustetan ez dira ongi erabiltzen behar diren tokitan, adibidez uste dugu oinarrizko arretari edo osasun etxetan plantillak erreforzatu beharko ziratekela, eta bitartean ikusten duguna eta bita beste kritika bat, zer egin da, izan direla. Eta bakarri telefonoz arreta ematen dute, ez dute jendeak esatzen da, ez dutela bere medikoa edo erizaina ikusten, eta uste dugu horretan osasunbideko zuzendaritzak nolabait neurri hori aldatu behar duela, nahiko polemika eta eztabaida sortu da langileen artean, profesionalen artean, eta batez ere jende artean eta gaixoen artean, nolabait hori zuzendu behar dela, jendeak bere prestazioa da ez dutela ikusi nahi. Eta uste dugu, gainera, gero ez aldetik, ez dutela ikusten, gainera lanez gainezka daude, osasun etxetan, paradogikoa da, baina teleasistentzia honek nolabait burokratizatzen du arreta, eta jendeak, lan talde guztiak, lur joka bukatzen dute. Eta gainera, gero, kesak daude, uste dugu hori guztia aldatu behar dela eta zuzendu behar dela. Eta orduan, uste duzu baliabide gehiago bideratu beharko zirela osasun arlora momentu honetan? Oinarrizko arretari begira, osasun etxetara, eta berriro jendea ikusteko, ez bakarri teleasistentzia egiteko, indartzeko prebentzioa eta edukazioa edo hezkuntza egiteko osasun mailan, ze nahi eta baliabide teknologikoak oso onak dira eta aprobetxatu behar dira, baina beste aldetik osasun etxeak izan behar dira biztanlegoak osasungintza sistemarekin daukan lehendabiziko elkargunea, ez? Edo nolabait atean hartzeko. Eta orduan paradigikoa da nolabait gainera krisi hau ikusita gero eta prebentzio eta edukazio gehiago edo hezkuntza gehiago behar dugu osasun arloan, eta zuk prebentzio eta hezkuntza hori eman behar diren egunetik edo zentrutik zuk bunkerizatzen ditu. Gure ustetan reflexio sakon egin behar ditugu guztiok, bai zuzendariek eta bai politikariek, bai sindikatuek, langileok, reflexio bat sakon bat eman behar dugu zenolako ereduan, modeloan laneari garen, eta zen kontraesanak eramaten dugu gure gainean, ez, adibidez, goera hori dutuz, ez? Nik uste dut, nolabait, ziurtasun neurri guztiak zera bermatuz, baina arreta justen eman behar zaio, biztanlegoari. Orduan, agian lehenengo momentu batean ez, COVID-a ez ezaguna zenean eta beldurra nagusitu zenean, ulertu daiteke neurri hori ez, baina orain ja hartu daitezke neurriak badakigu nola jokatu behar den.
bai, gure ustetan ara da. Ezin da, jendea ikusi tabernetan, jatetxetan, elkarturi, eta gero osasunetxeak utxik ez, ikutzea, eta ateak itxita. Guk San Ferminak, bai. Ez San Ferminak baino lehen, buelta batzuk eman genituen osasunetxeetatik, eta batzuk itxita ikusi genituen, ate itxita. Edo debekatua edo señal de prohibido batekin, oso nolabait, ja hori ustaian, eta ez dakit. Ulertzen du nolabait eta langileek, lankideen beldurrak edo prebentzioak, baina ere ikuste dut arduradunek neurriak hartu behar dituztela hori zuzentzeko, eta azpimarratzen dut, behin eta ziurtasun neurriak bermatuta gero, alden eta arreta normalena eman, eta gainera erreforzatu jendeak irakasteko, prebentzioa egiteko, eta gero bestela gero ondorioak izango dira gaixotasunak larrituko direla, ez bakarrik COVID-ekin lartuta daudela, baizik eta hainbat ikusi ez diren gaixotasunak errepenitu izan diren gaixotasunan horiek berriro azaldatuko dira. Eta nolabaiteko bukle batean ibiliko gara. Eta orain, etorkizunera begira, zer uste duzu gertatuko dela? Nola ikusten duzu egoera? Alde batetik, ez dakit, esango dizut, gure ikuspuntutik, krisialdi honek aukera bat eman digu, eredua kritikatzeko, daukagun eredua, osasun eredua, horra esan dugu, mundu mailan hoberenetako bat izan da. Naiz eta izan dituen errekorteak, murrizketak eta erasoak, gure sistema nahiko potente izan da. Oinarrizko horretan oraindik gero eta gehiago oinarritu izan behar da. Eta guzti dugu, saietuko gara nolabait gure ekimen sindikala horretara bideratzen. Nolabait aprobetxatu nahi dugu txaldi hau, eremuari barkatu, modeloari bolka bat emateko. Hori da, pizkat nolabait itxaropenez ikusten duguna. Beste aldetik, bildur asko ditugu, reproteak eta sistema publikoaren kontrako dauden indarrak potenteak dira, eta beraiek ere aprobetxatu nahi izango dute krisialdi hau, justo sistema publikoa mozteko, edo gure letoaz negozioa egiteko, ez? Hori biliko gara, aldugun neurriak, sistema publikoa lehepetzako. Dena den, momentu honetan ez duzue gehiago somatzen agian herritarren babesa? Ez duzue somatzen? Bai, ea momentu honetan ez duzuen gehiago somatzen agian herritarren babesa lehen baino. Agian ez, hartzen diren neurriak ez doa zain beste zuen alde, baina bai baduzuela jende gehiago zuei babesa eskaintzen? Ez dakit, baina mobilizazioaren bat proposatu aurrera eraman nahi izango duenean ikusiko dugu. Ni babesa edo hitzonak pilu ikusi ditut, entzut ditut barkatu. Baina, nik uste dut hori neurtu behar dela eta gure erantzunkizuna da mobilizazio potente baten bidez edo ekimen bat potente batzuen bidez babes hori edo sustengo hori plazaratzea eta guk ere hori helburu bezala daukagu. Hori ikusiko dugu, zer nolako babes esan dugu. Eta adibidez zuen eskakizunak egin dituzue elkartu zarete politikariekin eta arduradunekin? Gure eskakizunak politikoekin? Bai, hori da. Eske orain esateko. Krisialdi bitartean zera interbentzio ez dakit zenbat izan ditugu, pilo eta guk proposatuko hainbat gauza onartu izan dira eta baina kritika bat egin behar diogu beti izan dela
erabat, gu beti insistitzen telefonoka edo nolabait ez da antolatu eta hori kritika sakon bat egin bezaio osasun bideko eta osasunitzako ardunari ez dutela foru ireki bat antolatu. Non sindikato profesionalak edo beste eragileek artearteko erabakiei hartzeko momenturako, ez? Eta beti egon gara alde batetik beraien zuzendaritzak hartu zituen erabakiak kritikatzen edo zuzenketa eskatzen, edo batzutan gure ekagu proposatzen gauzak aurreratuz pizkat, egon gile gara batzutan beraien aurrean proposamenak egiten, eta era nahiko izkutu batean izan da horrela, eta hori gure autokritika egin behar dugu, eta ez dugu indar gehiagiz egin, hori, gure burua superatu ikusi dugu, hainbat honetan, eta ez gara kapazitzen antolatzeko foru ireki batean, eta transparentean, non guztiok aportazioak egiteko. Batez ere aportazioari begira, ez bakarrik egitea. Guk ere, krisialdi honetan gure jarrera esan aportazioaren egin. Kritikak egin behar, jakina. Baina beti egin dugu aportazio edo egitzeko intentzioarekin. Eta, eta pena bat izan da, seguraki beste eragile sozial batzuek ere, aportazio edo proposamen onak izan dituzte eta ez dira ikusi. Horregatik kritika hori egin behar dugu, bai zuzendaritzari, bai gure buruari hori guztiatzea. Orduan azkenean ez, inork espero zuen egoera honetatik, behintzat irakaspenak ez, aterako dituzue. Bai, horretan ari gara, orain nolabait pizka lasaitasun ez dakit faltsu den une hauetan, ari gara saiatzen, gauzak errepasatzen, pizkat kronologia bat zein da krisiaren kronologia pizkat errepasatzen barkatu, eta planteatzen, badinez bota ditu da gauza batzuk, foru ireki eta garden bat antolatzeari, ekin behar diogula, eta nolabait, edo jendearen biztanlegoaren partizipazioari ere orain dikitzeko bideak eraiki behar direla, horretan ari gara bai. Ez dakit, bukatzeko zerbait gelditu izan zaigun, ez duguna esan eta gehitu nahiko zenuken, ala mezuren bat bidali nahiko zenuken? Mezu bakarra da sistema publikoa defendatu behar dugula, gero eta sistema publiko eta sendoago izan, gero eta erantzun hobeagoak emango ditugu pasadugun krisialdi bezalako egoerari, eta horretan gizarte osoa deituta behar gaudela hori defendatzeko eta nolabait ezintzeko gure impostoekin edo zergekin antolatzen den eta gure babesarako sortzen den struktura bat defendatu kudeatzen dutenek ere defendatu behar dutela. Hori da bakarrik, mugitu nahi duana. Mila esker, David gurekin hitz egiteagatik eta kontatzeagatik pixka bat zein den egoeran. Mila esker zuen eta nahi duzun arte. Hurrengor arte. Venga. Hurrengor arte eta zaindu. Venga, agur. Agur. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurkoz hau izan da guztia. Orain, Bastardixen bideoklip batekin utziko zaituztegu.
Mila esker, hor egotegatik eta bihar arte.